Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zugan uste hon dutenen babesa zerana. Zu gabe ez da ezer sendorik, ez ezer santurik. Erakus ezaiguzu zure erruki handia. Zu gidari eta erakusle zaitugula, zuhurtasunez balia gaitezen lurreko gauzez, eta oraintxedanik betiko ondasunei itxatxirik bizi gaitezen. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zuregin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Exodo liburutik. Moises, Sinai menditik jaitsi zenean, elkargoaren bi arrosak eskutan zekarzkila, ez zekien bere aurpegia dizdiratsu jarri zitzaionik. Jaunarekin hitz egitean, Aaronek eta Israeldar guztiek begiratu zioten Moisesi, eta haren aurpegia dizdiratsu ikusita, beldur ziren harengana hurbiltzeko. Moisesek begi egin zien, eta Aaron eta herriko agintaria joan zitzaizkion, eta Moisesek hitz egin zien. Gero Israeldar guztiak hurbildu ziren, eta Moisesek jakinarazi zizkien, jaunak Sinai mendian emandako agindu guztiak. Haiekin hitz egin ondoren, Moisesek oihal batez estali zuen bere aurpegia. Jaunaren aurrera joaten zenean, harekin hitz egiteko. Oihalak kendu egiten zuen atera arte. Eta ateratzen zenean, Israeldarrei esaten zien agindu zitzaiona. Israeldarrek ikusten zuten orduan Moisesen aurpegia dizdiratsu zegoela, eta Moisesen berriro aurpegi estaltzen zuen jaunarekin hitz egitera sartu arte. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lor guztiak, egin alaitxo haren naia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna, aldiaktan, Jesusek honela hitz egin zion jendeari, zeruetako erreinua, soroan ezkutatutako gordailuaren antzekoa da. Arkitzen du gizon batek eta gorde egiten du, pozez beterik joaten da, saltzen ditu dauzkan gauza guztiak eta soroa erosten du. Era berean zeruetako erreinua, harri bitxi ederren bila dabilen merkatariaren antzekoa da. Bat oso bikaina aurkitzen duenean, joaten da, saltzen ditu dauzkan gauza guztiak eta harri bitxia erosten du. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusek jainkoaren erreinua nolakoa da guri ulertzea emateko, askotan gauza txikiak aipatzen dizkigu. Mostaza hazia esate baterako gaurkoan, gordailu bat, altxor bat, izkutuan dagoena, eta soro baten barnean aurkitzen dena, hain zuzen ere pentsatu dezakigu baita ere gauza txiki bat baino balio handikoa, eta txiki izan da ere fruitu handiak eman ditzazkena. Eta bestea harri bitxi bat, hain zuzen ere beste guztia baino gehiago balio duena baino txikia dena. Horregatik, pentsatu behar dugu jangoikoaren erreinuak balio handia dutela, baina gauza txikietan, gauza sentzilloetan, gauza humiletan arkitu eta bilatu behar digula. Euxe da, Jesusek ulertzen emana izan diguna, eta beste errealidade bat, gaurko evangeliontan ere ulertzen emana diguna, eta honekin bukatuko dut, da beste guztiak sobera ditugula jangoikoaren erreinua balin badugu.
hortxe da baita ere Jesusek eskatutakoa. Bila ezazue Jainkoaren errenua eta bere justizia. Eta gaineko guztiak emango zaizkizue. Hoixena gozbat Jesusek guk ulertzea nahi duena. Bilatu behar dugula zer den printzipalena, zer den beharrezkoena. Eta gaineko guztiak ondorio bezala etorriko direla. Horregatik esaten digu, gizon batek argitzen du, gordailu bat, altxor bat, soro batean, eta gaineko guztiak saltzen ditu ura erosteko. Beste batek, merkatari batek, balio handiko harri bitxia aurkitzen du, eta zituen gauza guztiak saltzen ditu uraxe erosteko. Guk ere modu hortan ikusi behar dugu Jainkoaren errenua. Beste ditugu gauza guztik, baino balio handiagokoa bezala. Eta jakinik, eta jakinda, Jesusek ematen digula gauzarik handiena, eta ez zaigula damutuko beti lehenengo tokian Jainkoaren errenua jartzen baldin badegu. Onartu Jauna zure esku zabaletik hartuta, ekarri dizkizugun eskaintzak egizu misterio santu hauek zure graziaren indarera egileaz, santu egin dezatela oraingo gure bizitza, eta gida gaitzatela betiko zorionera Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak Jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jainkoiko gure Jaunari, egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea Jauna, aita guztiz, santu, Jainkoikoa guztidun betieneko horri. Ez duzu gure egorespenen beharrik, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri hain zaudiagotzen, baina bai guri salbamena ematen, Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Horregatik, santu eta ingelu guztiekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen digula. Santu, santu, santua, santu, santu, santua, diren guztien Jainko Jauna, santu, santu, santua, zure diztirak, osana zeru goienetan, osana zeru goienetan. Santu zera bai Jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogiarko hauek zure espiritu eixuriz, Jesukristo gure Jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau bere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afabondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere odoigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala Jauna, zu berriz etorri arte, haudeko garriona horregatik Jauna zure semearen eriotza, eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sargintzari onartu dituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan Jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta niz gizon guztiekin batean. Gogoan izan Jauna, bizpeko itxaropenean joan dira gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun,
Jaungoikoaren ama Maria Virginia Toatsuarekin, haren sena Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin haiekin batean gure zitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eta Jaungoiko alguzti horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorduei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldiren eman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estuarietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu errebetza, zureak ospeta indarran, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna zure esamada apostoluei, pakea guztien dizuet, nire pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, eman jozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, eman jozue pakea ekarri. Jaungoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jaungoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jaungoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, eman jozu pakea. Ona hemen Jaungoikoaren bildotsa munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira daituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina esan zazut bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoituz. Eukaristiako sakramentu hartu dugu jauna, zure semearen ekaldi piztuaren betiko oroigarri. Berak neurrigabeko maitasunez eman digun doaiau, izan dakigu da salbamenerako errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zu egin, eta zure espirituarekin bedinka zintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean, eskerrak Jaungoikoari. Zeruko ama, izar argia, zugana gatoz pozik. Zeruko ama, izar argia, zugana gatoz pozik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik.